gaurkoan beste behin ate birakarien fenomenoa hitz egin behar dugu. Dakizuenez, Urkulluren gobernuko goi karguek Jaurlaritza ardura utzi eta segituan enpresa pribatura pasatzen dira, eta hori egin ahal izateko legeak esarritako bi urteko epea bete gabe. Jaurlaritzaren etika batzordeak baimena ematen die arlo pribatura zuzenean jauzi egiteko. Hau da, administrazioan, instituzioetan, arlo hauetan urteak eman ostean arlo bereko enpresetara pasatu dira zuzenean, modu express batean. Ate birakariez hitz egin behar badugu, ez dago adibide hoberik. Ez dugu esango, gertatu dena ilegala denik, baina buruztez bai desegokia, bai itxusia, eta plano etikoan zalantza asko sortzen dituena. Kargo publiko bat utzi ostean, zure ardurarekin, zure arloarekin lotura izan duen enpresa pribatu batekin fitzatu alizateko, bi urtez itxaroteko obligazioa ez da legearen kapritxo bat. Oste denbora tarte hau, cooling off period deitzen zaiona, interes gatazkak saiesteko modua da. Eta oso kezkagarria iruditzen zaigu Jaurlaritzak berak obligazio hori sistematikoki eserezean ustea. Nola dakigu, nor bermatzen digu, enpresa horiek ez dituztela pertsona hauek kontratatu mesederen bat ordaintzeko. Ate birakariak, entzufismoa, adiskidekeria ez dira kontu normalak, ezin dugu pentsatu hori guztia normala denik, eta kezkatzen gaitu gaur izpide ditugun kasu hauek esote duten normaltasun sentsazio hori herritarren artean gehiago edatzen. Askotan esan izan dugu ohikoa izateagatik hau ez dela normala. Duela gutxi, EAEko erakundetan hainbeste urteetan izandako kudeaketaren ondorioz, EAJarengan dagoen adiskidekeri irudia arintzeko beharraz hitz egin zuen Ortuzarrek berak. Eta hori da hain zuzen arazoa. Hori da arazoa. Alderdiarengan dagoen adiskidekeriaren irudiaz kezkatuagoa daude adiskidekeria berarekin amaitzearekin baino. Bada, bistakoa da, ez dagoela konpromisorik adiskidekeriarekin amaitzeko, bistakoa da, ez dutela ate birakariak amaitzeko gogo handirik. Eta errepasatu besterik ez dago horretarako, Euskal Herria Bildutik orain arte gardentasunaren esparruan, gardentasunaren alde eta praktika irregularren kontra ekarri ditugun proposamen guztiak atzera bota dituzteela modu sistematikoan. Horietako batzuk, gainera, eztabaidatu gabe. Ekarri ditzagun ona adibidez, Iparraldeko kartela deritzon kontsultoren kartela eta horiei debekua jartzeko, eskumena dugun arren hori onartu ez izana, edo G7 eraikuntza enpresen kartelaren ingurukoa, administrazio publikoek hainbeste urtetan obra ezberdinak esleituta eta hoiek ekarri diguten errolako praktika batek ekarri diguten gainkostuari aurre egiteko edo hoien aurka agertzeko agertu duten inolako jarrera hori, edo jardunbide egokien eta ustelkeriaren aurkako bulegoaren inguruan ez dutela ez da hitz egitea entzun nahi, edo gogoratu ere legealdi honetan bertan ekarri genuela ona ate birakariei aurre egiteko lege proposamen bat, eta etzela tramitera ere onartu eztabaida hemen sustatzeko, eta horren inguruan daukagun araudia, Euskal Autonomia Erkidegoan dagoen araudia nolabait indartzeko. Gobernu honek modu aktiboan zein pasiboan, EAJak eta PSEek gardentasunaren, objektibotasunaren eta jardunbide desegokiak antzematearen alorrean aurrera pausua izan nahi duen edozein ekimen atzera bota dute. Eta azken egunetan oihartzun mediatikoa izan duten kasu hauek oso argi utzi dute, gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan praktika desegokiei aurre egiteko ez dagoela baliabide eta mekanismo nahikorik. Baina hori horrela izateaz gain, borondate politikorik ere ez dagoela betikoen aldetik, esaterako interes gatazkak eta ate birakariei muga jartzeko. Eta ustez administrazio publikoan hori kontrolatzen duen etika batzorde bat dago, baina emaitzak ikusita argi eta garbi esan daiteke ez duela askorako balio. Adibidez, Arriola, Alexander Arriola, Espri zuzendari nagusi ohiaren kasuan, oposizioko taldeok eta hainbat komunikabidek egiten duten kazetaritza ikerketaren ondorioz,
hori mugitu izan delako argia ikusi du kasuak. Horregaitik izan da. Eta gainera, kasu hau paradigmatikoa da. Etika batzordeari galdetu zion, ea enpresa pribatura pase zitekeen, ala interes gatazka bat zegoen, eta etika batzordeak erantzun ere zion egin. Emaitza, ba, espri zuzendan nagusi oiak, kargua utzi, eta urrengo egunean, ez da, hogeita lau ordutan ere, Eurozipkar izeneko enpresak bere fitxaketa iragarri zuen. Eta orain, orain, Jaurlaritzak dio, ikertuko duela gertatutakoa. Ostera, ez duena esan da, kasunen inguruan aurreko astetik, bai, gure taldeak esaterako informazioa eskatua duela, eta behartuta ikusi du nolabait bere burua azalpenak emateko. Euskal Herria Bilduren iritziz, etika batzordeak ez du ezertarako balio. Ez da praktika desegokiak detektatzeko mekanismo bat, eta adibidez, sare klientelar eta atebirakarien aurrean oztopoak jarri beharrean nolabait bere jarduerarekin hauek legitimatu egiten ditu. Ez dauka zentzurik esartzen den debekua gero beti baimena emango badu Jaurlaritzak. Horretarako, zuzenean legeak baimendu ditzala, atebirakariak total debekua bihurtu da salbuespena antza denez. Orain arte, etika batzordeak izan duen funtzio bakarra, horrelako kasuetan, askotan esan dugun bezala, ja, Jaurlaritzaren jarduera zuritzearena. Haren erabakiei, itzura etikoa emateko. Hortik, estetika batzordea izenarekin bataiatu izana askotan. Eta hori dela eta, gaur bertan legez besteko proposamen bat aurkeztu dugu, aurrerago beste ekimen batzuk aurkeztuko baditugu ere, baina gaurkoan eta erantzuteko zuzenean legez besteko proposamen bat aurkeztu dugu etika publikorako batzordea desegiteko eskatuz. Etika publikorako batzordea desegiteko eskatu dugu legez besteko proposamen betartez eta horren ordez Jaurlaritzari eskatzen diogu salatzailearen anonimatua bermatuko duen jardunbide desegokiak prebenitu, detektatu, jaso, aztertu, ikertu eta ebasteko pertsona independientez osatutako organo berria sortu dezala. Esan bezala, agerian geratu delako, etika batzordeak ez duela ezta bere funtzioa betetzen.